Sopelara egin behar dugu, ze bertako turismo bulegoak halako izendapen bat lortu du, nazioarte mailan Queer Destinations izenekoa, eta batez ere azpimarratu dute Sopelako turismo bulegoan lanak txukun egin dituzela eta lortu dutela, ezta, bisitarientzako, turistentzako toki eroso bat sortzea. Bertako zinegotzia dugu, toki garapeneko zinegotzia, Eder Garzia, egunon, Eder? Egunon. Zer suposatzen duzuentzat, Sopelarentzat izendapen hau jasotzeak? Bai, harro sentitzen gara eta, prozesu natural baten barruan sartu aldugu. LGTBIQ+ esparru horretan betidanik eginda lan Sopelako turismo bulegoan, eta, prozesu natural bat bezala, lanketa honetan sartu gara, eta, naturaltasunez, eta, etortzen den kolektiboan itxei, arreta zuzena eta hoberena emoteko hor egon gara. Izelendik ere lan horretan ari zarete, ezta, 2018tik gorrotorik gabeko eremu bezala Sopelako herria izendatzeko lanetan alegnetan ari zarete, eta noski tartean urratxe hori ere behar da. Ze helbururekin, ze batzutan badakizu susmoa ere egoten da, batez ere gehi kolektiboko turismoak diru gehiago edo uzten duela, ez? Eta kolektiboan bertan ere alako kritika izaten da batzutan erakundeen aldetik, etiketa hori jartzen dutela, publiko diruduna edo aberatsago erakartzeko, baino atzean benetako esmoa edo helburua hori ote dan. Zalantzarik ez dugu, zuen kasuan benetan zintzoa dela helburua, ez? Bai, alan da, batzutan, susmo hori eukitzea, ikusten dugu logikaz pentsatzen dutela. Gure kasuan, betidanik egon gara esparru hori lantzen, aniztasuna oso garrantzitsua da turismoan, Sopelaren kulturaren baitan ere aniztasuna lantzea betidanik egon da, eta ez da bakarrik etiketa hori eukitzea, baizik eta egunerokotasunean ere lantzen dena, aniztasunean kolektiboari dekogun errespetua eta ona etortzea nahi dugula, eta ez bakarrik izatea tikita bat egunerokotasunean landu behar dana. Ze izendapena ematen dizuenean gainera horratzen bada azterketa bat, eta azterketa horretan gainditu egin duzuenaren seinale da, izendapena lortu duzuela, ez, gunea begikor bat eta lortu duzuela, jendearentzat segurtasuna, hori nola lortzen da, lanketa hori zertan zehazten duzue? Bai, eginda formakuntza bat, ikaste sexu orientazioari, sexu ezaguarri eta genero identitateari buruzko kontzeptuak landu dira formakuntza honetan, eta garrantzitsua niretzat, langile guztiek eduki behar dutela formakuntza hau. Hor uste dut isladatzen dela integrala dela formakuntza hau, eta ez dela bakarrik etiketa bat. Langile guztiek eduki behar dute formakuntza hori, arreta hoberena izateko. Ez du balio langile batek eukitzea formakuntza, eta kolektiboko norbait badator langile horrekin hitz egitea edo arreta eukitzea. Langile guztiek euki dute formakuntza eta prestatuta daude. Integrala eta transversala, ez da, Eder, beharko duela, ez, esparru desberdinetan, eta beti ere, azkenean dana nabaritu dadia. Ikusi dugu gainera zuek bidalitako irudietan, turismo bulegoa bestela ere dotorea duzuela, eta ez dela legia itxura hutsa bakarrik, gero mamiari erreparatzen diozela. Bai, ez da, itxura ona izan behar da, baina gero ere barneko eta egunerokotasunean ere, eta ez da bakarrik turismoa, turismoan noski aniztasuna defendatu behar dugu, baina ere udaleko egunerokotasunean ere, ez da bakarrik turismo aldetik, hori ere argi geratu dadila, eta etengabe gaude formakuntzetan, eta behar da, eta askotan behar dugu formakuntza, egunerokotasunean ere, ez dakigu, denetarik ez dakigu, eta formakuntza behar dugu, pertsonal teknikoa, zinegotziok, denetarik, eta behar duguna da. Zuek surfeatzen aritzen zareten bezala, gorrotuaren olatu hori bintzat surfeatu duzue, eta itxasotik olatuak gero ondarretara egiten duen bezala, momentuz Bizkaian zuek izan zarete, izendapena lortu duzuen bakarrak, baina kostaldetik barru aldera ere zabaldu dadia olatu hori, urari kasuntan ez diezaiagula beldurrik izan. Eskerrik asko, Eder Garzia, estimatuta. Agur.